gogu biziki hemen gurekin zaudetelako, guretako zuekin egotea lujo handi bat delako. Eta hasiko naiz nolabait 10 urte hauetako bilanaren nota batzuk edo partekatzen zuekin, dakigunez historia bizkortzen ari da gure garaian, aldaketa eta ezusteak pilatzen zaizkigu, eta halakotan bere halakotasunak itotzen gaitu, edo itu nahi gaitu behintzat. Eta oso zaila izaten dalakotan luzera pentsatzea. Berriz, bizigaren garaian, bizigaren munduan, inoiz baino beharrezkoagoa da luzera pentsatzea. Eta argi dago hori dela mundua errotik aldatzeko era bakarra, bide bakarra. Dagoeneko, badakigu neoliberalismoa ez dela soilik eredu sozioekonomiko bat, badakigu antropologia bat ere badela, sujetuak eta subjetibitatea produzitzeko sistema bat. Margaret Thatcherrek argi esan zuen, bi esaldi borobilekin, lehena ez dago jendarterik eta bigarrena ez dago alternatibarik. Bain zuzen ere, duela 10 urte horregatik sortu genuen, horri buruan genula sortu genuen iratza. Hain zuzen ere, beharrezkoa delako jendarte bat ahuldun da, pensamendo kritikoa sustatzen duena eta alternatiba pentsatu eta eraikitzeko gaitasuna duena. Euskal Herrian aldaketa garaia zegoen, duela 10 urte, mende erreleboa bazen, baina batez ere bazeon pantaila pasatzeko beharra. Agerikoa zen pantaila pasatzeko behar hori, herri gisa blokeo larrian geundelako. Eta garai hartan ezker abertzaleak beste eragile batzuekin batera, urratsa eman zuen aurrera, eta ziklo bat itxi eta abiatzeko urratsak eman zitu. Egoera hartan abiatu genuen, Iratzar Fundazioa, noiz eta garai hartan sortzen ari ziren garai berriei begira eta garai berri hoietako erronkei aurre egiteko. Bistan da, orduko auto horiek arrakasta izan dutela. Eta beste ziklo batean gaude dagoeneko. Aurrerapen handiak atzematen dira maila ezberdinetan, instituzioetatik mobilizazio gaitasunera, erabakitzeko eskubidetik feminismora, euskalgintzatik pentsiodunen protestetara, atmosfera sozial eta politikoa aldatu da gurean, eta jakina hori ez da eragile edo sektore baten lorpen hutsa, baizik eta kolektiboa, baina ezin da ekarpen hori gabe gertatutakoa eta sortu den egoera ulertu. Iragandako urte hauetan, iratzar hipotesia deitu duguna joan gara gorpuzten. Eta galdetuko zu ez kontxo da iratzar hipotesia, oso gauza simplea da. Komeniz mugimendu politiko batik, gurea, kasu honetan, komeniz aiola fundazio bezalako tresna bat izatea, hainbat lan aurrera eramateko. Hori oso simplea da, eta horrek esan nahi du, funtzio batzuk betetzen direla hobeki fundazioaren formulapean, beste formulakin baino, aukera ezberdinak irekitzen direlako. Hori zen gure hipotesia, eta uste dugu hipotesi hori baieztatu dela pasatu diren 10 urte hauetan. 10 urte hauetan, beraz, lan zabal eta sakona eginduko gure buruari ezarri genizkion helburu eta erronka horien inguruan. Dagoeneko, eta hori egin dugu talde indartsu batekin eta ehunkak ideren laguntza eta parte hartzeaz. Dagoeneko iratzar, jada ez da ideia huts bat, egitasmo sendo eta eraginkorra baizik. Eta, jakina, bistan denez, egin duguna ezin da ulertu pertsona bien ekarpenari erreparatu gabe. Oroimenaren esparruan gure ondare historikoa bildu, digitalizatu eta ordenatu dugu. Ehunka ekitaldi publiko egin ditugu, ikuspegi kritikoa lantzeko, Euskal Herriko bazter batetik bestera, milaka lagunen asistentziaz. Trebakuntza mailan 11 ikastaro, saio, hitzaldi, 1000 lagun baino gehiago pasa dira gure trebakuntza, gure formakuntza zikloetatik. Iratzar, bestalde, munduko sare eta harreman zirkuito ezberdinetan uztartu dugu. Transformen, Forum Soberanistan, Marx Femen, Euskal Herrian ere sare ezberdinetan aritu gara elkarlanean. Ideien leian, eragiteko sortu ginen eta lan oparoa egin dugu esparru horretan ere. Herria aldizkaria, webgunea, sare sozialak eta argitalpenak egin ditugu, gure kabuz eta beste batzuekin ere. Adibidez, Harrera eta Oiartzun zabala izan duen Ipar Orratza bilduma txalaparta argitaletxearekin. Gure gogoetak, gure azterketa, gure ideiak eta gure proposamena zabaldu eta partekatu ditugu. Ezker Abertzalean, esparru soberanistetan, jendarte maila ezberdinetan, ideia fabrika bilakatu gara ondorioz, zeinean jende askok parte hartzen baitu. Guretako, hasieratik elkarlana autu estrategikoa izan da, funtseskoa. Hemen zaudeten askorekin aritu gara lan erronka ezberdinetan. Ez zaituzte denak aipatuko, baina denak zaudete gure gogoan. Denei mi esker zinez, plazer bat izan da zuekin lan egitea. Eta era berezian, Iratzar Fundazioan maila batean ala bestean aritu zareten guztiei esker mila unitz.
Eta mila esker, nola ez, sorturi ere. Sortuk sortu baitzuen, Iratzar, eta sorturi esker bilakatu gara gaur dena. Gaur garena. Denok ditugu gure berezitasunak eta gure maniak, bestalde, eta Iratzarren, gureak ere baditugu. Eta beraz, mila esker, maila horretan ere gu soportzatzeagatik. 10 urteotan denetari gertatu da. Mobilizazio berriak, errepresioa, erreakzio autoritarioak, hauteskundeak, gerlak, mundu mailako pandemia krudel bat, klima aldaketaren adierazpen traumatikoak, espero ezin zitezken aliantza politikoak, protesta ziklo batzuk piztu eta agortu dira urte gutxietan, denon harridurarako. Ideia eta ilusio batzuk ageri eta amildu dira oso bizkor. Baina Euskal Herrian ezkerreko soberanistok autu sakon eta ausarta egin dugu, eta arian aurrera goaz, pazientzia estrategikoaz, baina gelditu gaberik. Euskal Herriak erronka eta mehatxu handiak ditu bere aurrean. Menperatutako herria gara, zatitutako herria, erabakitzeko aukerarik ez duen herria gara, kultura eta lege nagusiak kanpotik inposatzen zaizkigularik. Gure nazio eraikuntza askatzaileak ziklo berri bati egin behar dio aurre. Agortzen joan diren formulak ordezkatuz, nazio atxekimenari bide berriak emanez, lurraldeak artikulatu, hegemonia eraiki eta imaginazioa baliatuz behar dugun errepublika gorpuztuz. 10 urte eman ondotik, etorkizunari zo egiten diogula Iratzarrek badu lana. Begibistakoa da gogotik datozela erasoka atzerakoi autoritarioak, nun nahi gainera. Gero eta zorrotzago aztertu beharko dugu bizigaren mundua. Gero eta sakonago eragin ahal izateko. Imaginazioa beharko dugu bide berriak pentsatu eta irekitzeko. Baina Iratzarren etorkizunerako erronkei buruz, beranduago mintzatuko gara edo mintzatuko dira bestekide batzuk. Orain, lanera, ibiltzen egiten baita bidea. Izan ere, prospektibarako gaitasun kritiko gehiago behar du gure herriak, eta guk gaurkoan eta gaurtik aurrera gure ekarpentsoa egin nahi dugu. Baina orain zuekin partekatu nahiko genuke Iratzarrentzat garrantzia daukaten hainbat helduleku. Helduleku hoiek beti laguntzen gaituzte gure prozesuetan. Lehena da geroa gaurtik, lelo hau eman genion gaurko ospakizun eta ariketari. Hori da gaur hemen egin duguna. Geroa gaurtik pentsatu eta Iratzarren ohiko den bezala kolektiboki Euskal Herria imaginatu. Eta ariketa hau egiteko hainbat krisi begiratu nahi izan diogu. Desestabilizazio geopolitikoa, larrialdi klimatikoa, zaintza krisi globala, munduaren bizkortzea eta merkantilizazioa, taupada erreakzionarioa eta estatuaren itxulera. Eta begiratu nahi izan diogu guzti hauen sustraietan dagoen ereduak, agortze zantzuak agertu dituelako. Baina baita ere, krisi hitzak aukerak agertzen dituelako. Hitzak dira eta haizeak eramaten ditu. Baina hitzak, kontzeptuak, metaforak, historiak, errealitatea interpretatzeko baliabideak ere badira. Zeren finean, egia bada ere, lirikarako garai honenak ez direla eta urte honetan zehar ikusi ahal izan dugu zoritzarrez, eta aste honetan bertan. Ametsak eta realitatea definitzeko eta pentsamendua azalarazteko garraioak ere badira. Lanabesak dira, errealitatean kokatzeko eta esanaitzeko ditugun tresnak. Eta gaur, pentsamendua eta ez ustea, pentsamendu kritikoa erdigunean jarri nahi izan dugu. Eta aurrera begira, zeintzu dira Iratzar Fundazioaren erronkak. Guk hasieratik eta uste dut oraindik gaurkotasuna duten bideak edo hildoak direla, gaurko eta etorkizuneko erronkei aurre egiteko nolabaiteko 3 gida edo bide planteatzen ditugu. Batetik borroka ideologikoa, edo ideien lehia, badakigu asko aldatu dela, 20. mendeko errelato nagusiak erori eta nolabait taula erabat aldatu egin da, eta horri lotuta, badakigu errealitatea esan nahitzen duen mugimendu, edo esan nahitzen ez duen mugimenduak kondenatuta daudela porrotera.
eta beraz alderantziz, errealitatea zanaitzera behartuta gaude. Bigarrenik, trebakuntza izango litzateke edo pentsamendu kritikoa edo ahalduntzea. Gure ekina ahalduntzean eta transmisio kolektiboan oinarrituta egon behar da, eta berriz ere, ideia, proiektu edo ekimen kolektiboro aurrera egiteko, berekiden ahalduntze kolektiboan eta pentsamendu kritikoaren garapenean oinarrituta egon behar delako. Eta hirugarrenik sarea edo saregintza edo artikulazioa, batutan ere aipatzen dugula. Ideia, proiektu edo egitasmo oro ere ez du biderik egingo beste batzuekin batera egiten ez baldin bada. Lehenengo ideiari, edo pixka bat lehenengo ideia garatzeko, borroka ideologikoarena edo ideien lehiena. Esan dudan bezala taula erabat aldatu da, eta ideien lehiak forma berriak hartu ditu, tresna berriak ere sortu dira, eta uste dugu gaurko garaietan eta aurrera begira, istorioek, metaforek, errelatoek, kontzeptuek, ideiek, gero eta pixu handiagoa hartuko dutela, eta ezin diogu errealitate horri beste alde batera begiratu. Tresna zaharrak egokitzen asmatu beharko dugu eta tresna berrietan eragiten ikasi baita ere. Eta baita ere, produkzioak bezain beste bideak daukala garrantzia eta produkzioaren edapenak baita ere noski. Beraz, horregatik trebakuntza eta transmisioa inoiz baino garrantzitsuagoak izango dira. Atomizazio sozial garai hauetan, elkarrekin trebatzen eta pentsamendu kritikoari ateak irekitzen ez dizkion mugimenduak dogmetara eta itxitasunera kondenatuta dago. Andonik esan digun bezala. Askapen prozesua askartzea helburu badugu, Euskal Herria ulertu eta aldatzea nahi baldin badugu, militante formatuagoak, emantzipatuak eta aldunduak beharko ditu Euskal mugimendu sozialista eta demokratikoak. Eta horretarako nahita nahiez, etorkizunari begira jarri behar gatzaizkio eta trebakuntza politikoa lehentasunezko helburutzat jo. Zaregintzaz hitz egiten genuen. Zaregintza, nazioartean zein Euskal Herrian, konplizitateak eraiki, ehundu eta gure borroka ezagutaraztea eta besteena gurera ekartzea da gure etengabeko borroka. Florenek hasieran esan bezala, fundazioak, sareak egiteko formula raroak dira. Egunotan eta gaur askotan errepikatu den bezala, aldaketa eta mamu garaiotan, autoestrategikoa da sareak eta aliantzak jostea. Erreakzio autoritarioen aurrean, siglen eta alderdien gainetik, herri bezala eta sektore emantzipatzaile bezala, pentsatzeko eta aritzeko hautua berresten dugu gaur, egun eta hemen. Eta zaregintzarekin jarraituz, ezkerrekoa, feminista, independentista den mugimendu ororen egin beharra da, gure barne, Euskal Herriko pentsamendua edo pentsamendu kritiko eta eraldetzailea artikulatzea eta saretzea. Ezberdinen arteko lanean sakontzea, unibertsitatea, fundazioak, eragile sozialak, arituak eta adituak, azken finean, pentsamendu politiko afektiboaren inguruko komunitate bat eraikitzea, hemen gure xumean, egin dugun bezala, ez? Konplizitateak eraikitzea, hausnarketak partekatzea, eta gero, elkarrekin bideak eraikitzea. Bukatzeko ideien lehia, trebakuntza eta saretzea azpimarratu ditugu, hiru ideia horiek, eta horien bidez, ere kontziente gara gure korpus teoriko eta praktikoa etengabe eraberritu egin behar dugula. Izan ere, badaude hemen aztertu dugun bezala garaiko teoria berriak, krisi berriak, eta badaude mugimendu asko, halako emantzipazio mugimendu eta teoria berrien aurrean, aldez edo aurrez jartzen direnak, ez da gure kasua, edo ez du gure kasua izan nahi, gurea permeablea den eta halako mugimenduen aurrean, permeablea izan nahi duen mugimendu bat delako. Eta horrekin lotuta, garrantzia ematen diogu ere, batzuetan ahaztu edo hobeto edo okerrago egiten dugun, baina herri hizkuntza ere sortzera, herriarekin eta herriari ari gatzaizkiolako hitz egiten, eta beraz gaitasun sintetikoa eta argitasuna ere uztartzea, eta horri ere garrantzia ematen diogu fundaziotik. Eta
balioak, zer dira balioak? Pentsatzen dugu, azken finean, fundazioa, alderdia edo mugimendu soziala izan, balioak dira militante guztiok komunean eta oinarrian ditugunak. Ezkerraren balioak gure ustez lekutuak eta unibertsalak dira. Praktikaren bidez osatzen eta eraikitzen direnak eta ditugunak. Zeintzuk aipa ditzakegu? Zintzotasuna, parekidetasuna, elkartasuna, egiteko modu komunitarioa, eraldatzeko optimismoa, eta gizarte honen oinarriak aldatzeko umorea eta autokritika. Ezintasunaren ordez, itxaropena planteatzen duena, edo dutenak, jakin badakigu, eraldaketarako transizio prozesua eraiki eta deseraiki bide luze bat dela. Kontrasanez eginda, amodio eta desamodio denboraz blai. Eta pertsonalki eta kolektiboki implikazioa exigitzen diguna. Beraz, geroa gaurtik, hasierako lelora bueltatzen gara, produzitzea, saretzea, demokratizatzea, eta azken finean, elkarren artean, irudimen kolektibo ariketak eginez, ariketa horiek lurreratzea, segida ematea, eta honek ere bere segida izango du. Orain bai bukatzeko, gurea, gustatzen zaigu esatea, utopiaren mugimendua dela, eta zuek utopiko kaskatuko dizute Euskal Herria, Telesforo Monzonek bere garaian esan zuen, duela gutxi ere, Alba Garmendiari irakurri diogu, utopiak ez direla meskeria. Nolabait gure realitatearen ispilu egiten duten eslekuak direla, baina ezinbestekoak ditugula, eta horretan ere trebatu egin behar garela. Alegia, beste ideia bat honekin lotuta, utopikoak garelako, pragmatikoak garela, eta berdin alderantziz. Pragmatikoak garelako, utopikoak garela, eguneroko inertzietan ez garelako atrapatuta, edo ez dugulako atrapatuta geratu nahi, eta etengabe aurrera egin nahi dugulako, ezinezkoa posible bilakatuz.